Bueno, Nafarroako torturatuen sareari buruz hitz egin dugu, eta duela urtebete pasatxo Euskal Herriko torturatuen sarea sortzeko bideari ekin zenioten, ekainaren 26an iragarri zenuten torturatuen sarea osatzeko talde sustatzaile bat abian jarri zenutela, eta udazkenean eskualdetan batzar ugari egin dituzue, jendetza bildu da, zer eman du saretze eta batzar hori zer eman dute? Bueno, nik uste dut eman duena da, ilusioa eta pixka gai honekiko bultzada bat ematea, ez? Ikustea, batzar guzti horietan bildu dira 750 pertsona inguru, eta hori kopuru handia da, horren islada dago, badagoela honekiko interesa eta beharra, ez? Orduan, saretze hori, erronka potoloa da, hitz egiten ari gara kopuru handi batez, Nafarroa eta Euskal Herriko beste 3 herrialdeetan batura beti ibaken kopuruen arabera, ja dira 5.000 eta piko, 5.000 gora kasu tortura eta guzti hori saretzea erronka handia da, ez? Orduan, lehenengo saio hau batzarrak egitearenak eta hola, horrek ikusten du badagoela potentzialitatea pixka bat gai hau lantzeko, ez? Eta hurrengo mugarria duzu, otsailaren 15ean, Donostiko Kursalen, horre egingo duzu sarea eratzeko batzarra, eta aurkezpen publikoa edo. Zer aurreratu dezakezu edo zer esan dezakezu? Aurreratu daitekena da, deialdi hori badagoela egina Euskal Herrian torturatua izan den pertsona guztiei, nahi dugu heldu guztietara. Orduan, bertan azalduko da pixka bat asmoa zein den eta helburuak zeintzuk diren, eta pixka bat saretze prozesu horren garrantzia ere zergatik den, ez? Azken finean, guk beti oinarri bezala hartzen dugu Euskal Herrian dagoen errolda bat egina, baina errolda horrek dauzka gehien bat izenak eta abizenak. Ez dauzka telefonoak, ez dauzka mailak, orduan hori da orain egin behar den lana, ez? Jende guzti horrengana heltzea, baina ez bakarrik bere izena jartzeko, baizik eta ere kontaktuan egoteko eta saretuta egoteko gure artean garrantzitsua delako, ez? Torturatuen sarea eratzeko bide honetan, azpimarratu izan duzu subjektu gisa antolatzeak garrantzia berezia duela, Ainara, zergatik subjektu gisa antolatze hori? Nik uste dut, guk ez badugu kontatzen, ez badugu argira eramaten torturak eragin duen guztia, ez badugu egiten, ez duela gure partez inork egingo, ez? Hemen Nafarroan egindako lanaren ondoren konturatu gara, subjektu bezala joaten garenean instituzioetara, joaten garenean sindikatuengana, jendartean aurkezten garenean, ez dela inora ausartzen esaten duguna gezurri dena. Inork ez da ausartzen hori esatea. Eta hori garrantzitsua da. Beste batek gure partez izango balu, hasiko ziren zalantzan jartzen edo zerbaitengatik izango zen, eta hola, ez? Baina bai iruditzen zaigu garrantzitsua gu geu izatea lan guzti hori egiten duguna, ez? Beraz, ahots propio izatea importantea da, eta bestetik sarea eta zaintza azpimarratzen dituzuen Nafarroako prozesuan, eta Euskal Herriko torturatuen sarea osatzerakoaren ere bai, ezta? Bai, zaintza oso garrantzitsua da, badakigu ez dela erraza prozesu honetan hastea, badakigu ere bakoitza prozesu bat eramaten duena, eta nik uste dut errespetu osoz landu behar dela hori. Inor ez da forzatu behar prozesu honetan hasteko, bakoitzak sartuko da momentua heltzen zaionean. Orduan, horretan garrantzia asko ematen diogu, ez? Guk sarean baliabidea jartzen saiatzen gara, psikologo talde bat egotea atzean behar duen jendea hartzeko, gure artean ere hor gaudela esanez eta ez daudela bakarrik, eta jendeari joaten zaionean
pues karpeta hau bete, ja, mugitzen zaio, gauza, kostatzen zaio, baina gero pertsona hori bere etxera joaten da, eta hor ere hasten da bueltak ematen, eta hori heldu behar zaio nolabait, ez? Orduan, saretik hori lantzen saiatzen gara. Batzuk onartzen dute, beste batzuei kostatzen zaie pixka gehiago, kostatzen da ere, zaintza hori, eta onartzea eragiten dizun guztia, ez? Bueno, behintzat, subjektu izaera, sarea eta zaintza oinarri, horrela abiatuko du torturatuen sareak egun gutxi barru bere bidea, eta zein izango dira erronka nagusiak aurrera begira, Ainara? Bueno, erronka nagusiak pixka bat esandakoa, aretzea, auzolan erraldoi bat egitea Euskal Herri osoan, auzolan horri zer esan nahi du, gutako bakoitzak izan behar garenak gure auzoan, gure sarekadaren inguruan, gure auzokideekin hitz egin behar dugunak, eta saiatu lortzen tortura jaso duen pertsona guztiengana heltzen, ez? Azkeneko 6 hamarkadetan gertatutako guztiei heltzen, ez? Orduan, hori da erronka nagusia, ez? Baina gero badago bere beste erronka bat, iriki zaizkigun aukera horiek edo ditugun tresna horiek baliatzea, aitortza, erreparazioa eta batez ere ez errepikatzeko bermea ziurtatzeko, ez? Eta ari naiz hori legeak baliatzea eta ditugun bi informe horiek ere kajoi batean ez geratzea, ez?